2021ko aurrekontuetarako EH Bilduk eremu hau birgaitzeko dirulerro bat proposatu zion udal gobernuari, onartu zen, eta lanketan jarraitzeko guretzat garrantzitsuena bertako herritarren iritzia zenez, pare bat bilkura egin ditugu, eta jasotako ekarpenekin udal gobernuari helarazten dizkiogu proposamen ezberdinak. Parke baten inguruan zenbat ume ibiltzen diren kontuan izan da, auzokideekin elkarbanatu dugun behar garrantzitsuetako bat Karobi kalearen peatonalizazioa izan da. Horrela, irisgarritasunean eta segurtasunean hobetuko dugulako. Eta horrez gain, argiteria ere indartzea eta gehitzea proposatu dugu. Egindako proposamenen artean aipatu dugu belarguneak ere erabilgarri izatea, horretarako pasabideak edo ezarriz, horrela eremu erabilgarri bat izateko. Eta jolas lekuari dagokionez, adin-tarte ezberdinetarako egokiak izan daitezke, elementu naturalez osatutako jolas eremu bat proposatu dugu. Interesgarria iruditzen zaigu Isabel Olano parkea adin guztietako beasaindarrentzako espazio eroso eta erabilgarria izatea. Horretarako, arkupe honetako estalpean, mahai jokoak, petanka, biziketantzako aparkalekuak edo eta irakurtzeko espazio erosoa jartzea proposatu dugu. Hau ez gain, kontutan izanik kale honetan Junda Etorrian herritar asko ibiltzen direla, komun publiko bat ezartzeko beharra azpimarratu dugu. Beste auzotan bezala, iruditzen zaigu auzo honetan zerbitzu publiko bat onura asko egingo liokeela. Isabel Olanokin lotuta hemen dauko espazio bat erabiltzen ez dana eta zentzu horretan bizi berritzeko beharra ikusten dugu. Horretarako saskibaloi kantxa bat edo eta multikirol espazio bat jartzea proposatu dugu. Badira egin ditugun proposamenak, guretzat garrantzitsuena da behin erabaki dela eremu hau birgaitza guztion adostasunez egitea eta noski bertako herritarren eta erabiltzaileen iritziak kontutan izatea.